Da orduko denboratan, kamioa behitu zarean, hodik arren zaraman kamioetik, da kotxe enprez da, ibitizen irigaz da zadikaz, kabaiogaz. Entonces, mituriti ardabagaz, bilora, irigaz. Da Donostiti, etortzen irigaz da kabaiogaz. Da eukitzen problema bat, bilean urik ez, gure behar, saldik eta hiek gure behar, da orgaion bertan beste figazera uraska, eta beste galderetik azkarri. Uraska eta azkarri dana bat. Zerinten? Dana da, zizan azkandi bat, arrezkoak. Eta edaten gure hilik eta behiek. Eta etortzen kargeute, eta zabalgane, menpunten, menpunten, emeko adatzak abundan lehikoen. Oino etxak egin edan, baserri bi hortzen. Baserri batik eko nintzena, ostatue. Posada, erredaz, ostatue. Kortea guztien, 150 metro kuadroko kortea, bortea guztien, askak. Askaetan, gauetan hilik eta kabailoak askaetan amartu zen da. Goien, ostatue, eukite zuen, hoiak, goitiko. Horreko ozean egune zabaldorean, hilik eta behi kabailoak joaten zen, bilura, zestago barrakatu bat dorti, ekartzen dut igual onantza zera, ardaua. Eta galarantza erote dut errapea eta kaltzeu eta peskeu eta pisua erantza. Eta gero hasi ziren kambiak eta zerak eta zapazuen. Ostatue, ez beti izena ostatue.